Kaixo! Eguerdion. Zer saltzen duzu hemen? Saldu egia esan ez errez, gaur. Eta orduan? Hemen jarri naiz, izan ekainan 22an, Lasarten antolatu da alternatibatu eguna. Eta bertan azoka bat jarriko da, eta urduritasunaren gatikan etala antolatzen nola izango den azoka. Zer egongo da azokan? Danetarik egia esan, eukiko ditugu, esnekiak, xaboi naturalak, ukenduak, ogiak, gozoak, bitxiak, poltsoak, zorkuntza talde baten ordanak, liburuak eta abar. Eta, paleekin eta altzariak egite dituzten talde bat. Hori guztia, egongo da? Hori guztia, baina ez hori bakarrik, Ez. Azokan bertan, etorriko dira, Goiener, Izarkom eta COP57. Eta orain, zerbait erosi dezaket? Maien dagoenetik ez, egia esan, baina badauka nahi izan ez gero, kamiseta hau. Dira? Salga jazkagu, txakur gorriak diseinatua. Bai, oso ondo, maia zu bat guztiz, bai. 15 euro balio ditu. Tori? Oso ondo. Oso ondo, mila esker eta ekainako 22an ikusiko gara. Bai, etortzit ez. Bai. Eta aztu gabe, bazkaria ere egongo da, eguerdian, eta bera, aztik eta nahi badezu, trumoi eta jargin azkazu salgai. Oso ondo, horretzu da. Vale, agur!